Hogeita bost minutu, hogeita lauia da, besterik ez goizeko amarretarako, eta jarraian EH Bilduko eledun Bakartxo Ruiz izanen dugu gurekin, egunon Bakartxo. Egunon. Astero izaten zaitugu gurekin, parlamentarien solasaldian, baina solasaldi lasaiago bat genuen zorretan zurekin, hain justu urrengo audal eta foro hauteskundetan hautagaia etzarela izanen iragarri zenunetik. Bueno, hori esan zenidan eta hartara etorri naiz. Eta guk zorrak itatzen ditugu, argi gera bedi, ordaindu beharrekoak ordaintzen ditugu. Zergatik erabaki hori, Bakartxo? Bueno, ja behin baino gehiagotan esan dut eta aurretik ere, nik uste garbi adieraztea neukala modu batean edo bestean, bai barnean eta bai kanpora begiraren. Nik uste zikloak ireki egiten direla eta irekitzen diren moduan itxi behar direla. Urte oso intensoak izan dira, hiru legintzaldik askorako ematen dute, beste toki batzuetan ez dakit, baina Nafarroan oso intensoak izan dira, eta egia da, zaila dela, bueno, bardura honek eskatzen duen tensio maila mantentzea hasierako ilusio berberaz. Eta egia da, asko ikasteko aukera mandidala, enaizela bat ere da mutzen, bere momentuan hartutako erabakiaz, eta erabat indarrak erabat galdu baino lehen, uste dute komeni dela. Oxigeno pizkate hartzea, eta oraindik ere, bueno, indarrez amaitzeko, eta txukun eta duintasunez ziklo hau izteko erabaki hartzea. Denboran atzera eginen dugu ez 11 urte baizik eta 12 gogoan baitut hemen Irrintzidorrean erredakzioan nengoela talako batean Jose Manuel Aleman etorri zitzaigula bisitan esatera elkarrizketa egin behar geniola ilegalizazioaren aurka sorturiko plataforma berri bateko eledunari Bakartxo Ruiz izeneko irakasle gazte bati oso emakume interesgarria zela esan zigun. Bueno, nabari da, lankide izatea zarago lagunare badudala, ez? Bai, bueno, lase 11 bilgaitezen plataforma sortzearekin batera, bueno, hainbat jende hurbildu ginen, anomalia demokratikoa zen hori salatzea zarago, bestelako alternativa batera ikitzeko, momentu horretan agerikoa da, Ezker Abertzalearen ilegalizazioak aukera asko galtzen utzi zituela, termino politiko instituzionaletan, eta gehiengo demokratikoak eratzeko bestelako bideak aurkitu behar zirela. Eta nik uste, bueno, hortik eta atzera begira, eta gaurko egunetik begiratuta, uste dut, bueno, sensibilidade politiko guztiak parlamentuan ordezkatuta egoteak horrek ere albidetu duela, azken urteotan ezagutu duguna aldaketa politiko eta sozialerako bide hori behintzat irekitzen hasi zena. Handik gutxira iritsi zinen parlamentura, nolako lurrartzea izan zen ura, zertopatu zenuen? Bueno, lurrartze forzosoa, esango genuke. Bueno, oso mundu diferentea, ezta? Irakaskuntzan 12 urte eramatzan, eta agia da, eta askotan esan dut, baina lase da, enuen sekula pentsatuko parlamentuan izango nintzenik, politika instituzionalean ariko nintzenik, eta benetan mundu berri bat ez ezaguna, erabat ezagutzea izan zen, alde honekin eta alde txarrekin, baina, bueno, lehenik eta behin talde parlamentarioan, baina hor gutxik ezagutzen genuen elkar, eta lehenik eta behin, bueno, taldea egitea, eta gero, bueno, anabasa horretan, eta oian aden parlamentu horretan, eta inbesteko formalidadeak mantendu behar diren horretan, eta, bueno, burokrazia asko, eta parlamentuak ere, eta politika egiteko modu horrek ekartzen dituen muga guzti hoietaz, pixkanaka jabetzeak ere, ematen dizu zertan sartu zarenaren neurria, baina, bueno, asko ikasteko neukala, hori argi eta garbi. Oso garbi izan nuen hasieratik eta bueno, nik uste ingenuidade puntu horrekin sartzen zarela, baina berehala pasatzen dela hori ere. Zeinean datoz bat kalean parlamentua dagoen irudia eta errealitatea edo zeinean egiten dute talka? Bueno, nik uste kalean askotan ez ezagutza badago eta nik neuk ere
ba, ikusten dut, parlamentuan sartu aurretik, ba, nik enekien zer egiten zen parlamentuan. Bueno, ba, legeren bat, edo interes bereziren bat daukazunean, bueno, ba, parlamentuan edo gobernuak onartzen duen neurriren baten arira, bueno, ba, jabetzen zara, baina oro har, lehenengo sensazioa da, ba, parlamentuan lan handia egiten dela, oro har, Salbuespenak, baina lan handia egiten dela, baina gero lan horren santzurik ez dela kalean ikusten, edo interbentzio magistral bat presta dezakezula 10 minuturako eta manditzak ez dula 20 ordu hori prestatzen eta horrek ez daukala gero etekinik eta inor ez dela horretaz arduratzen, ez zaitu dela inork erentzuten. Kastetariren batek. Kastetariren batek, eta gero bere modura esan duzuna kontatzeko edo ez kontatzeko. Baina egia da, kalean ere askotan, bueno, ba, injustuak izan daitezken iritziak badaude, baina bestelare, iruditzen zait, aurri iritzi batzuk, ba, nahiko funtsezkoak izan daitezkela. Argi dago, parlamentu batean egiten denak, edo politika instituzionalak oro har, frustrazio handiak ekar ditzakela, erritmoak oso motelak direlako, gauzak aldatzea ez delako hasiera batean uste bezain erraza, edo kaletik herritarrok pensa dezakegun bezain erraza, eta gero mugak ere asko direlako, bai legeak onartzeko momentuan, bueno, ba, jendearen bizibaldintzako betzeko momentuan, ba, beti ditugu topeak, beti ditugu mugak, Espainiako legedia, edo konstituzionala, edo gehiengo politikoak ba, biltzeko askotan ditugun zailtasunak, ez da? Eta horrek, bueno, ba, neurri batean frustrazioak sortzea eta jendeak sentitzea neurri batean ez garela gai, berehala, edo bueno, ba, behar den moduan herritarrek dituzten problemak konpontzeko, hortik ere badago zer pentsatua eta zer egina. Eta harremanei dagokienez, Arestian aipatu duzu, ezagutu behar izan zenitula, zure taldekideak izanen zirenak, baina beste taldeetako kideak ere ezagutuko zenituen, kanpotik imagina dezakeguna bezalakoa da harremana parlamentarien artean, edo horre ere ustekorik hartu zenuen? Bueno, gaur ere ez ustekoak hartu nituen. Pentsatzen dut, nire askotan esan didate. Kanpotik, alako eztabaida beroak izaten direnean, edo argita garbi, bueno, talka eztabaidetan, talkak izaten dira, batzuk bueno, egokiagoak, tonu egokiagoan, eta beste batzuetan desegokiagoan, baina oroar, eta bestein bat arlotan ez bezala, iruditzen zait parlamentuan oro har harreman personalak egokiak izaten direla eta kortesia zarago ere harreman personalak oso normalak direla, eta pleno egunetan esan behar da, hori Nafarroko parlamentuan kafetegiak pleno egunetan bakarrik irekitzen du, eta prezio normalekin, esango dut hori ere izaten delako beste aurri iritzi bat. Zenbatean dago trago luzea? Trago luzerik nik ez dut sekula hartu, eta ez dut inor ikusi hartzen. Madril aldean horrek inoiz polemikarik eragin dut, eta zeharka horren aipamena. Esango nuke, Nafarroko parlamentuan ez dela trago luzerik inon hartzen. Baina esan nahi dut, pleno egunetan, edo zeinekin, kafe bat hartzen duzula, kafe bat ordaintzen dizutela, ordaintzen duzula. Bakarrik hori, bakartxo, alako elkarrezketetan maiz galdetzen zaie parlamentariei norekin hartuko luketen, beste talde parlamentarioaren bateko norekin hartuko luketen garagardo bat, eta inbatetan zua aipatzen zaituzte. Persona irekia naizelako, poteaz taldean naizelako, eta parlamentuak uzten dituen margenen barruan ere, bueno, barre batzuk egiten ditugu, eta bat baino gehiagorekin trago batzuk hartu ditut, nire taldekoak ez direnak. Aipa dezakegu, baten bat? Hemen astero Maria Solanarekin hemen izaten naiz, eta nik Mariarekin trago desente hartu ditut. Kafeak ere bai, eh? Bikote ona egiten duzu, bai, horretarako behintzat. Bidenabar aipatuko dugu, zuretzako poteak hartzea,
egun askoz komplikatuagoa dela duela 11 urte baino. Euskal Herria Irratiaren afarietan konparaziora egokitu zaigu, inoiz poteren bat hartzea elkarrekin, eta jende asko hurbiltzen zaizu. Bueno, baina hori karguarekin edo ardurarekin ere badator, baina oro har bueno, ba, jendea egia esan oso atsegin izaten da, desordutan baldin bada eta kontestuaren arabera, bueno, ba batzuetan bueno, ba zama hori ere badago. Hori aitortu egin behar da. Lagunekin, ez dakit, atortxurrok batean baldin bazaude edo kontzertu batean edo ordu txikitan, ez dakit, Arrotxapeako jaietan topatu izan garen Arrotxapeako jaietan edo San Ferminetan, bueno, ba batzutan jendeak agurtu nahi zaitu edo zerbait galdetu edo zerbait esan edo hau egin behar da edo bestea egin behar da. Eta bueno, osa bakoitzak bere tokia eta bere ordua izaten du, eta ez da beti ongi datorkizunean, baina bueno, oro har pazientzia desente izaten dut eta hori ere ulertzen dut. Horiek aldekoen artean gutxi gorabehera kontrakorik tokatu zaizu norbait hurbiltzea modu txarrean edo? Pare bat aldiz, baina esango nuke urte hauetan guztietan oso esperientzia onak izan ditudala. Pare bat aldiz bai, bueno, baina en fin, esango nuke burutik oso sano ez dagoen jendea. Gero, bueno, pues kritika eraikitzaileak badenok izaten ditugu eta nik hoiek asumitu eta ez soilik asumitu, baizik eta askotan eskertu egiten ditut. Horrek ere ematen dizulako eta kalean ibiltzeak eta tabernetan ibiltzeak eta oro har jendearekin, bueno, ba modu naturalean harremanak izateak horrek ematen dizulako askotan parlamentutik kanpo eta hori da azkenean gure jendartea, parlamentutik kanpo egon behar dugu eta jendearekin hitz egin behar dugu eta entzun egin behar diogu jendeari, ba benetan bueno, ba erabat errealitatetik saldentzeko eta horrek askotan pista handiak ematen dizkizu, bueno, ba jendearengan jendartean dauden kezkak eta dauden beharrak ikusteko. Sare sozialetan mehatxu gogorrak pairatu izan dituzu? Bai, baina bueno, horretara... Zer modu zera manduzu hori? Ba ez diot kaso handirik egiten egia esan. Urte asko eman nituen inor blokeatu gabe, eta azken bizpair urteetan atza izugarri azkartu zait. Eta egun bazakit 200 izango ditudan blokeatuta. Ez diot kasurik egiten, baina egia da batzutan oso irain eta mehatxu matxistak eta bueno, ba, erabate tokiz kanpo topatu ditu dela, baina bueno, ez diot inoiz garrantzia berezirik eman. 2011an politika instituzional honetara salto egin zenularik, imagina altzen ezakeen 2023an UPNek 8 urte eramanen zituela Nafarroko Jauregitikat. Bueno, hori zen nire desioetako bat eta helburu politiko nagusia hori zen eta ni ere motibatzen induten arrazoien artean bazen gauzak aldatzeko naia eta grina eta benetan sinisten nuen aukera hori egon zitekeela eta esango nuke 2015eko hauteskunden bezperan bueno, ba jende askok zalantza handiak zituela ia hori posible izango zen eta egia da faktore askoren konfluentzia izan zela, baina nik uste denok ikasi genuela hortik zeozer eta bada, bueno, ba, bizitza guztian etxipenera kondenatu izan nahi gaituztela eta Nafarroan ematen zuela edo hori sinestarazi nahi izan digutela, bueno, ba, gauzak ezin zirela aldatu eta beti berberek aginduko zutela eta hemen bueno, sakonean ere ez bakarri parlamentuan edo gobernuetan, baizik eta denok ezagutzen ditugun botere faktikoek daukaten indarra eta daukaten botere hori toki guztietara iristen zela eta etzela posible izango, bueno, ba beti ezagutu dugun, bueno, ba alternantzia modu hori edo UPNek eta PSNek erabat baldintzatutako gehiengoak osatzeko bestelako alternatibarik eta denborak erakutsi digu baietz, baina hori ez da zerutik ere erori. Jende askok lan egin dugu esparru askotatik hori gauzatu alizateko. Denbora gutxian, urte gutxian, ilegalizaziotik gobernuaren ezinbesteko bazkide izatera Iruñan eta Madrilen. Deskompresio arazorik, bakartxo? Bueno, deskompresioa baino nik uste egokitzeko gaitasuna. Egokitzeko gaitasuna, egoera politiko
bakoitzari dagokion momentutan. Eta egia da, urte hauetan gauza asko gertatu direla. Gauza asko gertatu dira, eta nik daukadan postetako bat, bada, bueno, ba, EH Bilduren ekarpena, ba, ezinbestekoa izan dela, aldaketa hoiek, edo aldaketa hoiek, ez dakite, askartzeko, edo aldaketa hoietan eragin alistateko. Zuen militantziak ongi darama? Nik esango nuke baietz, eta ez da iritzi soil bat, nik uste geure militantziarekin eta oinarri sozialarekin, bueno, ba, etengabeko harremanetan gaudenok eta batzarretan parte hartzen dugunok eta bueno, hala ikusi dugunean erabaki importanteak hartu behar izan ditugulako azken urteetan, jendeari zuzenean galdetu diogunean, ez bakarri bere iritzia, baizik eta modu vinculantean gobernuen osaketaren inguruan edo aurrekontuen inguruan, bueno, ba, erantzuna positiboa izan dela. Oro har, beti badago eta egon behar du gainera. Kritikarako tarterik eta ingarbi ikusten ez duen jenderik, baina oro har nik esango nuke benetan gure militantziak eta gure oinarri sozialak oso gaitasun handia izan duela azken urteotan egoera politiko berri honetara egokitzeko. Zer moduz daramazu, sortu den disidentzia, mugimendu sozialista? Nik disidentziatzat ez dut jotzen. Ezker Abertzalearen eta batez ere EH Bilduren estrategiatik kanpo erabat dagoen mugimendua da. Beraz, nik nuke esango disidentzia denik. Eta batzuek ez daukate. Baina, bere sorreran badago, Ernairen ponentzia bat, eta bueno, hortik abiatu zen, edo haiek behintzat narrazioa hortik egite dute, ez da? Bueno, ba, beraiek zera terminologikoetan, zer moduz daramazue aurkakotasun hori? Bueno, aurkakotasuna edo kritikak sektore diferentetatik jasotzen dira, hortik eraikitzailea dena asumitu egiten da, bere gain edo gure gain hartzen dugu eta jendearen bizi baldintzako betzeko eta jendearen beharrei eta interesei lotzeko politikak egiten saiatzen gara, eta hortik aurrera, bueno, ba, hemen sektore sozial eta politiko bakoitzak badauka bere lan esparrua eta badauka bere helburu politikoak ditu, gureak oso garbi ditut nik eta oro har uste dute jendarteak ere oso garbi dituela EH Bilduren helburuak, beste batzuek beraienak azaldu beharko dituzte. Lorpenik handiena denbora honetan guztian edo beste modu batean galdetuta, uneriko berena 11 urte hauetan 2015eko hauteskunde gaua. Niretzat hori da nire gogoan beti geratuko zaidana. Eta Joseba Ziron alkate makila hartuta udal plazan. Hoiek dira niretzat birudi eta bi bizipen sentituenak. Baina bai, 2015eko hauteskunde gaua, aldaketa UPN eta PSNren beharrik gabe Nafar gobernu berri bat eratzeko aukera izatea, Iruñeko udalean alkatetza lortzeko aukera izatea, eta guk zentralen ospatu genuen, eta ongi esaten dut ospatu genuen hauteskunde gau hori, bai, netzat bereziena hori da. Eta unerik gogorrena? Unerik gogorrena, Aitziber Sarasolaren heriotza. Urbiltzen ari da pixkanaka, azken agurra nolabait esateko, bosti hilabete geratzen dira hauteskundeetarako, pasa dira aste batzu, hilabete batzu iragarri zenuenetik hautagaia etzinela izanen, uneren batean damurik edo? Ez, inondik, oso garbi, ideiak oso garbi izan ditut urte hauetan, eta orain dela lau urte hartutako erabakia da, oso garbi neukan hau izango zela azken legegintzaldia, eta, bueno, ba, pozik nago gai izan naizelako horri eusteko. Izan ere aurretik ere argi zenuen, eta etzinen gutxi. Hala da, eta bai, eta batzuek, en fin, batzuen presioen aurrean gai izan naizelako nire ideiari eta nire erabakiari eusteko. Nola biziko duzu, urrengo kanpaina, parte hartuko duzu? Bai, parte hartuko dut. Ekain arte, maiatzaren 28-ko gauera arte behintzat hor egonen naiz jotasu. Eta hauteskunde gaua? Eta hauteskunde gauean
Laura Aznalekin batera eta talde osoarekin batera egongo naiz, zalantzari gabe. Zer espero duzu gertatzea, hauteskunde gau horretatik aurrera? Ba, nik benetan aldaketa handirik ez dut espero. Egun daukagun egoera edo bueno, banaketa politikoan, nik uste gu indartuta aterako garela, EH Bildu indartuta aterako dela, eta oro har ez dela aldaketa handirik izango gehiengoak artikulatzeko aukeretan. Baina iruditzen zaite aukera berriak irekitzeko, bueno, bidea egiteko moduan egongo garela. Eta udaletan aldaketarik izanen alda? Hori espero dut, udal batzuetan behintzat bai, eta 2005ean gertatutako anomalia zuzendu alizatea, bereziki Iruñerrian eta Sartagudan eta hainbat herritan. Zer gertatuko da Iruñeko udalean edo udaletxean? Bueno, ba horre herritarrek erabaki egin beharko dutela eta ni konbentzitua nago Joseba Zironek aukera handiak izango dituela mailaren aurrean datorren legintzaldian Iruñeko alkate izatera bueltatzeko. Eta zer gertatuko da San Fermin ikastolan? Ba, irakasle bat berriro. Galdetuta nola irudikatzen duzu itzulera hori? Bueno, ba, bertigo pixka batekin, zertarako ez dute bukatuko, baina bueno, azken urteetan bertigo bilina izenez, gogoz ere bai, bueno, ba, berriro astea bezala izango da, baina 12 urteko aurretiazko esperientzia horrek, ba, 1989ean irakaskuntzan sartu nintzenean hori bai izan zela aterrizaje forzosoa. Karrera maituta berehala hasi nintzen eta orain iruditzen zait, bueno, ba, irakaskuntza badauka dala aldez aurretiko esperientzia eta gero parlamentuak ere esperientzia handia eman didala. Eta beti esaten dut hori ere, nerabeekin tratatzeko parlamentua ere bada akademia on bat. Benetan diot. Zertan aldatu da? Duela 12 urte San Fermin ikastolan eszedentzia hartu zuen Bakartxo Ruiz horren eta egungoaren artean. Zer ikasi duzu, zertan aldatu zara? Bueno, segurazki aurriritzi gutxiago izaten. Aurrekoan berrian Joserra Senarrek egin zian elkarrizketa eta esaten nion nire buruaz asko ikasi dudala. Nire ditudan mugez, eta dituan doainez ere bai, edo aldez aurretik esango zenuke, boa, nintzateke gai izango hau egiteko sekula, eta gero, bueno, ba, zure buruari demostratzen diozu gai zarela, eta zure mugak hobeto ezagutzen ere bai, ni beti saiatu naiz, eta uste dute nahiko kontziente izan naizela zertan naizen ona, eta zertan naizen txarra, edo zertarako gai naizen, edo enaizen. Eta irakaskuntzan ere, edo gazteekin tratatzeko eta gazteekin batera ikasteko hori oso importantea da. Eta, bueno, ba, zerbait ez dakizunean, ba, elkarrizketa batean ere, ba, litzateke lehenengo aldia, esatu duena, ba, begira, ba, horretaz, edo ez didazu galdetu, edo nago oso jantzia gai honetan. Eta uste dute, zintzotasunez jokatzen duzunean, eta ikasteko grina daukazunean, ba, nik behintzate, asko ikasi dut gauza askotaz, eta uste dut hori oso baliagarria izango zaidala irakaskuntzan, zalantzari gabe. Bakartxo, elkarri ikusiko dugu, parlamentarien solasaldiaetan, hemendik eta maiatzera arte behintzat, mila esker gurera hurbiltzeagatik, eta entzuleo badakizu zer datorren, Euskadi Irratiko lankideen eskutik, albiste emankizun jaburra, zein ordu da lankideok?